Gernika futbol sala edo Areto futboleko, Gernika kesbeko eta Arkupe pelota taldeko ordezkariek Lourdes Sanseverino Gernika Lumoko Gazteria Saileko zinegotziarekin batera datorren astelehenean ekainaren 27an hasi eta abuztuaren 5era luzatuko den Pasilekuko kirol txapelketa edo torneoaren aurkezpena burutu dute. Eta, apurtxu esplikazioa moteko, urtion, Pasilekun, Furriton esperantzieteko aziteko atzera. Hau dau, tradizioan moduen, hainbeste urte degi da lehen be, gero gelditzu izan apur baten, gero COVID bebaitorde, da, esperantzieteko segiduteko errora, bardin, da ondu hau, betiko moduen. Hau da, ez bakarrik tradizioa, beha ikin dena junteu, lagunek, familizek, jentie ikusteko eta ondo pasetako. Así que segituteko, hemen nire departamentutik nire departamentu bezik astetik ingugu, da segitu madago ondo, dator nortime bardin. Hemen deko duz 3 representantik, bakotxana publitona, Arkupe, eta Saski. Bakotxak ingu jose hauren zertxue, eta segituko errora. Bueno, zeukasi. Bai, hori esan daben moduen, egun nahi dugu segidu tradizioagaz da pandemian hain hau hartu zen lekue, jagoak eta horrein hartu zen lekue da urte beten izan, ondala urti galdute egon zenak futbito, Saski eta eskupelotako lehiaketak, eta orduen testigu nahi dugu hartun barriro, eta horra etxe junte gara orton bagu Gernika futbol salatik, erabiletik, Arkupe tipe bai, eta lointek Saski tipe bai. Orduan, egon direz, ekainaren 27 ekainak 12 arte apuntatzeko aukera, eta, partizipazioa oso ona izan da. Bai, datok emongo dugu, nahi baduzu jakin, guk futbiton, dauzkagu aurten 45 talde, 45 ekipo. 22 talde gaztetxonak, hasita Benjaminak, Alebinak, Infantiak eta Kadeteak, 22 talde daude, eta gero nagusietan dauzkaguz, 23, guztira 45. Eta hori, egutegia kuadratzeko hasiko da, txapelketa hasiko da, datorren astelehenean, 27an, eta bukatuko da abuztuaren 5ean. Horraitik, ekipo asko daudelez, egunak beteta dauzkaguz denak. Hasiko dira arratsaldeko 5:00 eta bukatuko da 9:00 futbito. Bai, gero, Saski baloian zenbat talde daude? Saskin be 16 nagusi, senior talde dauz, eta 3 gaztiena, oiko gaztiena dauguz beste batzu sartun, eta peldo horrek esan da moduen, 27 azten dabe bai, arratzaldeko 5etan izango dire gaztiek, eta 6etatik eurrera nagusi zen. Eta futbito moduen egunero txapelketien. Eta eskupilotan zenbat? Eskupilotan nagusi zen emaien jogu bakarrik, batez gaztetxuek jolasten da bizelako inguruko txapelketetan, eta nagusiz dan 15 bikote dauz. Eta apurbete hien guztizen partiduek egoteko astero, egun bitzen egugu eskupilota, martitzenetan eta guenetan.